azkenen definituko nuke oso beharrezkoa ez dela, ze, danak eukitugu ingurun entzun ditugu horako historik, baina benetan lehenengo pertsonan entzun alizatek, asko oso beharrezkoa. Ekitagaldia iruditu interesgarria eta harrigarria pasetan den gauzak, ikusi dobelako errepeidean kontuza zibizitu bidala. Gauza asko ikasten duzu, baina batez be kontzientzia hartzen ez zuregatik bakarrik inguruko jentiagatik bai saiatu bizarela istripuak saihesten. Zerk eragiten ditu istripu gehien gure artean? Mobila eta horako gauzak. Bai, hori bat, Eranda eta balin bazaz. Areta gehiago, arrisku gehiago, mobila eranda. Venga beste bat. Abiadura zuan. Oso! Bai, azkenen hori ikasleek integratzeko edo inkluitzeko modu oso bat irubitzizaet damikin konversazioak euki alizatea edo parte hartzea, azkenen baita beraiek parte sentitzeko. Damin bentsoja bastante ondo eta arrazoia dauko, guk ez dauko bela inobez guri adibidez piezak aldatzeko eta berai bai. Kotxe bat errepidean zeugan eta bestia errepidetik kanpoa. Hor fiesta bazan eta barrura zeugan eskarazte bat. Atragauta zeugan, eta nahiko egoera larxa. Eta momentu bat iritsi zen, kamilara pasatzeko orduan, traslado hori egitekoa. Orduan, hori prozesu hori zituen da, batek lepotik heltzen dio, beste bat ezorraldatik, beste bat gerritxik, eta niri egokitu zitzaidan hanketatik. Hor burutuak esaten du, bat bihiru eta mugitzen dugu kamila aldera, pixka bat. Orduan, nire hone postura txarrean, berauniko kotxe artean, kopiloton aldetik, eta bat bihiru, eta azkeneko golpea joteko orduan, bat bihiru eta eskuak hau inzidatik. Ezkerreko hankan, tibia eta peronera utxitazukan, ezin izanen hori kontrolatu, eta movimentu hori egitera orduan, krak. Nik uste dut unkigarria eta impresionantia edo batez unkigarriaz geratuko nintzen, ze igual ez da egunero ikusten duen zerbait, hitz bat erabili behar nauen impactantia esango nauen. Eraten baduzu ez giratu.